Iñigo Urkullu jaunak egin duen eskaintzari guk atzo gure baietza eman genion. Hau da, bat gatoz berarekin eta EAJ alderdiarekin gehiago sakontzeko Euskal Herriaren egituran eta estatuaren eraikintzan. Atzo esan genuen moduan, estatu libre bat Europan lortzeko dugu gure alegina eta elkarlanarako prez gaude. Edo nola ere, entzun izan diogu, nola adierazi dion bere legaltasuna Rajoy jaunari estatu gintzan. Gure legaltasuna Euskal Herriarekin dago, gure legaltasuna da estatu libre bat Europan, eta bide horretan bat etorriko gara Urkullu jaunarekin edo proiektu horretan dagoen edozeinekin.